¿Pero qué queréis? A ver, vamos a ver. Agoya.info. No, no, pero ¿por qué queréis que salga? ¿Para que me identifique? Para que dejes libre la vivienda. ¿Para que deje libre mi vivienda? Sí. ¿Tienes una orden? ¿Tienes una orden? No me hace falta delito infraganti. Que no es un delito. No, ¿por qué desobediencia? ¿Por qué desobediencia? ¡Eh! ¡Que no me! Zapateriako etxe batean denbora bat generaman eta ba, egun hartan, bueno, aurretik ja identifikazio ugari egon ziren etxe horretan bizi ziren pertsonekin. Baina egun hartan ba munipak hasi ziren etxeko atea gogor jotzen eta berez ezin dute, bueno, ezin dira etxe batean sartu, bertan pertsona bat bizi bada gutxienez 3 egun lehenagotik. Eta bueno, ba, denbora gehiago generaman etxe horretan, eta hala ere, guk esan genien arren hori ezin zutela egin, ba sartu ziren etxean, eta ilegalki gauzatu zuten desalojo bat. Bueno, gu gainera mehatxatu, lurrera bota, eta gauzak bertatik ateratzeko arazoak jartzeaz gain. Por qué desobediencia? Por qué desobediencia? Que no me... Hori, probestu dute orain okupazioarekin dagoen giro gaiztotua edo, ba, bueno, Jarautan gertatu diren drogarekin lotutako gertaera horiekin eta probestu dute egoera hori, ba, bueno, okupazioa giro horrekin lotzeko eta haien desalojoak justifikatzeko. Are gehiago urrengo egunean Diario de Noticias de Navarran desalojan un supuesto narkopiso en Zapateria argitaratu zuten, bueno, gure pisu horri erreferentzia ginez eta bueno, guztiz gezurra dela salatzen dugu hemen. Bueno, pentsatzen dugu alde batetik inola ezin dela, osea, desalojo bat ezin dela erantzunik gabe gelditu, eta gainera horrelako kasuak desalojo ilegalak uste dugu oso garrantzitsuak direla publiko egitea. Badibidez, Gasteizen eta Gernikan ere izan dira kurtso honetan era honetako desalojoak eta publiko ez badira publiko egiten, ba azkenean horrek eragingo du poliziak ba impunitatez jokatzen jarraituko duela, ez?